Petrikilo ospetsua. Kaixo, zer modu zaudete? Kaixorik balima zaudete, zatozten ere gana. Nik zandatuko zaituzte. Kaixo, markituren bananoa ezin dut lo hartu. Hau tripako mina. Maritzuk gai guztiak zendatzen omen ditu. Ea nereak zendatzen omen dituen. Ai. Mustafa deitzen didate. Arazo bat dut laguntxo. Guztien Mustafa. Ekialdean, herri txiki bateko azokan, Maritxu Petrikilak dendatxo txiki bat zeukan. Denetarako bazuen erremediorik. Bere fama lurralde guztietan zabaldu zen eta edozein lekutatik jendea zetorkidon. Egun batean, lorik hartu ezin zuen neska bat joan zitzaion. Zertara zatoz, zugana dator erremedio bidea. Azterete mataman dugarko zini. Oso nekatu din nago. Lasei, badut horretarako nerea Mari eta neri erakusitako edabea. Bera sopa zenazko gustoko txalekoa da. Zeude lasai, amonoaren edabeak beti dira osoa. Eta noiz edan behar du. Eta nola egingo duzu. Eta gira, txinguri eskukada bat. Mentafina, oztopare bat, lagozatzeko irban izare. Eta nola eta noiz edan behar du. Hore joan aurretik, kolera pare bat, hartu ezkero lo zeko beriziko zera. Ezkerik bazko magitzu zenbat zorizu. Bigarratu zenekin parean izutzen da. Egun hartatik aurrera, neskatoak ohera sartu bezain pronto, amets goxoz egiten zuen lo. Naiz ezagutzen nahi naguzu, horixe ezu. Zer moduz azken loak, bizintze beti lo hartu ezinik, zure zenda, zuri esker, lo egiten duni, zure zenda gara, eustauka organi, zure zenda gara, zuri esker, Maritxu egiten dunik. Beste egun batean, tripako minez kakadariola zikoa mutiko bat hurbildu zitzaion. Zer duzu poleo, halako kolore txarra izateko. Ai, tripako mina dute eta guztian nago komunian kaka dute. Kaka eutzi ezen dut. Zendagaia prestatzeko azeta gaur zer jamizu jakin behar dut. Atzo, kostaltzeko amamerkatura zenean aurrekoan gerezi ondore igo eta bete arte gereziak hasi nien jaten. Eta gero ez nuen besterik jan. Ez da ez agitzekoa. Ai, mundago komuna. Antxo eta fuzu. Bitartean, bat bateko sendagaia prestatuko dizu. Poleo sendagaia edan eta erabat ondo jarri zen. Rin. Arratsaldeon. Ninek ezagun zer modu. Ondo. Eta zu zerratu zara. Nire ezako ezen kaka jarioa. Zure zendagaia ez dauka hortanik. Maritxu zuri esker zendatu dut nik. Petrikilloren abildadearen berri, errege famatu bati heldu zitzaion.
zaio, eta Maritxuren gana joan zen. Zer duzu Mustafa Herrero eztetua? Hain urrutitik nire gana etortzeko. Baditutu beste arazoa. Imagina ezin dituzun altxorrak denetarik dut, baina ez nahi. Denetariko egin baduzu, zergatik ez ara zoriontsu? Denetarik dut, buruko egea ezik, hau atxekadea. Guzti hori emango nuke, adatx bat entuko. Nire amonak ukendu atera bizazuen, ia azteko. Nire buruzorean, ilea ateratzea lortuko bazenu, kristalezko jabegi bat eraikiko nizeke. Baina ezakit gogoratuko ditudan, nire amonak ukendu hori zameteko erabiltzen zituen osagaia. Gogoratu beharko duzu, bestela kokodiloen putzura botako zaitu. Maritxuk ukendua prestatu zion, baina osagai batekin nahastu zen, eta hurrengo egunean ilearen ordez Mustafa erregeari margaritak atera zitzaizkion buruan. Zer egin minazu petit bihotziz, dino? Kokodiloen putzura botako zaitu. Imeidazu azken aukera guztut, badakidara zer egin dudan gaizki. Lortu ote zuen gure Maritxuk Mustafa erregeari ilea ateratzea, eta kokodiloen putzura ez erortzea?